Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Hola amigos, estamos de enhorabuena. Bueno, yo siempre he pensado que somos auténticos privilegiados los apasionados a este deporte porque nos ha tocado vivir una época absolutamente extraordinaria. Izarren hautsa egun batean, bilakatu zen bizigai. Hautsartatikan uste gabean, noiz baigina den guernai. Eta horren... Josetxo Lizartza, gaurkoan Hurbiletik, zer modu zaude? Osongi, gustora zurekin. Telebista munduan famatuak, kazetaria, gaur egun pilotan, ez? Konta iguzu, nun gaude gaurkoan? Donostian gaude, Donostian bizi naiz ni, aspaldi xamar, leitzarra naiz, eta leitzar gehienek bezala oso leitzarra. Ez daukat nik leitza saltzeko. Baina Donostian bizitzea autua izan zen, ikastera etorri nintzen unibertsitatera, eta geroztik naiz hemen mugitu, mugitu leitzara beti, aldudan guztietan. Baina oso Donosti hartua nago bai. Eta Donostian zientzia museoaren ondoan gaude, oso toki polita. Donostiak txoko polit asko dauzka, baina ezagunak dira, seguraski horietako batzuk, Hondartza dela, edo Urgulmendia dela, edo Igeldo dela. Eta zientzia museoaren inguru hau, Miramon parke inguru hau, ez dut uste, kanpoko jende asko ezagutzen duenik, oso toki ederra da. Ikusteko gauza asko dauzka, eta berdea da, Euskal Herri osoa bezala, ez? Oroitzapenak ekartzen dizkizu leku honek? Bai, ETB-ko hasieratan hemen ondoan zegoen etxe txiki bat, eta larun bat gauetan, iluntzetan, igande arratsaldetan, askotan etortzen ginen gure reportaiakin bertara editatzera, futbol partida bat zela, edo pilota partida bat zela, laizterka eta presaka editatzera ona etortzen ginen, eta erreportaia prestatu ondoren bertatik bazegoen satelite moduko bat, jurretara bialtzeko, eta bai, laneko oroitzapenak eta mutikoekin ere bai, oso txikiak zirela inguru hontan etortzen ginen, igande goizetan eta biziketan eta ibiltzea, eta toki polita da. Eta zure haurtzaroa, harritzekoa bada ere hitz egin dugu, ze oroitzapenak dituzu? Onak, oso onak. Nik uste gure garaiko mutiko eta neskato gehienek oso haurtzaro askea izan genuela, oso librea. Egia da, maisuek eta egurra ematen zigutela, gaur egun esan da ez diteke ia sinetsi, baina gu egur desente hartutakoak gara. Eta baina nonbait ez zitzaigun gehiagia xola edo hartzen genuen eta aurrea, baina bestela etxean denbora gutxi, plazan eta estartatan eta mendietan eta era bat. Orduan oso haurtzaro zoriontsua izan nuela, esan nuke, inguruan, senide asko, familiak ere handi xamarrak izaten ziren, lagun asko, oso zoriontsua. Beraz, eskola garaiak koloretan, txuri beltzetan gogoratzen dituzu? Nik uste koloretan, baina eskolarena behar bada beltz xamarra. Esan dizut, maisuak eta gogorrak ziren garai hartako umeekin, gogortu egin gintuzten, eta etxean eta inorretzen harritzen. Maisuak egurra eman dit eta zerbaitengatik izanen zen, eta gurasoek ere horrelako haurtzaroa izanen zuten haiek ere, eta orduan ohituta gonden. Gogorra bai, eta bildurrarekin ere askotan joaten ginen eskolara, baina behin eskolatik atea eta pilota plazara eta estartatara eta ez dakit, olioak errapatzera. Beraz, zertan? Jolasten zineten hola patioan, edo eskolako patioan, edo lagunekin? Plazan, eskolan patioa orduan zen plazan ibiltzen ginen mutikoak denak. Zertan, garai hartako jostetak ziren, arkuan, zintzilik, eta pilotan, eta futbolean ez askotan,
izaten genuen eskolan denen arte erositako baloi bat, baina maisuak astean behin edo uzten zigun. Eta zertarako gorditzen zuen, baina beti izaten zuen aitzakin bat guri ez uzteko. Eta pilotan eta beste josteta horietan, ez. Zertan jolasten zinen kiroletan, hobiren bat zenuen txikitan? Dena bezala, pilotan. Eta gero, ez dakit, herri txiki horietan, mendi inguruan ibiltzen ginen. Eta txoriak garrabatzen, eta garai hontan, udaberri garaian, kabiak non ziren eta arrautzak garrapatu eta gaiztakeriak. Gaur egun esan da gaiztakeri izugarriak ematen dute eta naturaren kontrako atentaduak ere bai, baina gu horrela ezita geunden eta xaguxarrak garrapatzen genituen eta zozokumeak eta gaiztakeri asko egiten genituen. Eta handitzearekin zer izan nahi zenuen? Uste dut herritik ateratzeko gogoa aguro xamar izan nuela, eta atera nintzen, ikasteko gogoa ere bai, eta, horiek bete ditut, eta ez dut inoiz sentitu, gure lagun gehiene bezala, leitzeko enpresa handienean lan egin, eta antxe bizi, eta oso leitzarra naiz, baina handik ateratzeko gogoa ere nik uste betidanik izan du. Aspirazioa bazen du? Bai. Ez anikota sentitzen nitzelako, baizik, bigarren senidea naiz, eta numait bigarrenak garenok, beti izan dugu etxetik alde egiteko beharra edo zarrena, zu baino zarragoa delako. Eta hirugarrenak, ia zu baino handixiago ateratzen bada, zanpatzen zaituelako, eta hemendik alde egin behar dut nik, eta ez dakit horregatik ote den, baina beti izan dut kanpora ateratzeko zera hori, ez? Eta naiz urrutira joan, baina, Eta bide hori jarraituz ere, gazte garaietara, bai. heldu zinen, nola bizi izan zenuen baita ere gazte garaia? Ni oso mutiko nitzela internadura joan nintzen. Ez dut esanen internadura eraman induten, ez baita egia, joan nintzen nahi nuelako. Etortzen ziren, orduan eskoletara gure herrietan fraileak eta paizak eta jesuitak eta frantziskotarrak eta esanez, izan behar ez dute fraile eta ez dakiz zer, eta han jokatzen da futbolen, han badaude baloiak eta han ez dakiz zer, eta ni joan nintzen Arantzazura. Eta 10 urte han bete nituen, oso umean nitzela, gaur egun ez ditik sinestu, ez? Eta han egon nintzen 5 urtez, bidali ninduten arte, egia da handi bidali ninduten. Gazte errebeldea zinen? Ez da, gaizto xamarra edo izanen nintzen, ala usteko zuten fraile haiek, fraile lepolodi haiek esaten zuen gure atxek. Fraile lepolodi haiek esaten dute galdetzen zidan. Eta handi bialdu nindutenean, Iruñan egin nuen batxiller superior edo esaten zena, Donostira etorri nintzen unibertsitatera eta geroztik hemen nabil. Ze ikasketak egin zenituen? Ez nuen oso garbi zer ikasi nahi nuen. Banekien Donostiara etorri nahi nuela, eta apuntatu nintzen, matrikulatu nintzen aurrena deretxon, zuzenbidean. Baina urte hartan izan zen ministro bat, Frankoren ministro bat, ez dakiz zergatik pentsatu zuen ikastaroak hasi behar zuela urtarrilean. Urtarriletik abendura, urte naturalaren hilabeteak segituz. Zer egin behar dunik urtarrilera arte, hori zan iraila hasieran edo. Lanean, ordurako lanean ari nintzen udaran, hemen pixka bat mendian, beste pixka bat fabrikan, beste pixka bat beste konstrukzioan, diru pixka bat behartzen, ezin zen egon behartzen, poltsikorako ere dirua. Eta esan, Deustoko unibertsitateak bazuen hemen, eta haiek pribatua zirenez, etzen unibertsitate publiko, haiek bai hasten ziren urrian kursoa. Pentsazazu, ez zitzaidan asko axola zer ikasi, ze hasi nintzen historia eta geografia. Filosofia eta letrasen barrenean, historia eta geografia ikasi nuen. Eta horrelaxe, hemen horrelaxe hasi nintzen. Nomada izan zara beti edo gustatu izan zaizu leku berean bizitzea? Bai, gustatzen zait oso gustora bizi naiz Donostin, ez dut inoiz izan Donostiatik mugitzeko tentaziorik, mugitu beharra tokatu balitzait lanarengatik ere, nun erreparorik jarriko, baina oso nire hiria bezala sentitu izan dut Donostia hasieratik. Ni Iruñatik netorren, adin hortan, orduan Iruña orain baino erdaldunagoa zen,
hemen Donostian, ez dakit, nire jendearekin bezala sentitu izan naiz beti ez. Gaurko lana eta bizitza uztartzeko, zer egiten duzu egunerokotasunean? Ez zer berezirik ez, errexia da, azkenean gurea lotzea ez, zaletasuna da, baina bakizu, familiko bete beharrak eta beti oso garbi izan ditut, eta orduan jartzen duzu hor zure topea, zure esia, eta ez, hemen etxean egon behar da, hau egin behar da, umeak zirenean kaso egin behar zaie, orain ja haiek gizonak dira, eta haiek badituzte umeak, eta beste batzutan gabiltza orain, ez, baina ez dut izan arazorik, pixkat lana eta lagun artea eta familia bereizteko ez dut izan, inoiz, arazorik. Bizi lanerako edo lan egin bizitzeko? Ez dut inoiz planteatu beharrik ere izan. Momenturen batean oso lanpetuta eta aurrak oso txikiak zirenean eta bai behar bada eta orduan autua errez egin nuen ez. Lan aldatuko dut eta hemen inguruan geratuko naiz, kanpora joan gabe izan ditut eskaintzak eta aukerak lana kanpoan egiteko, Madrilen eta beti esan izan dut. Ez espaldin bada izan oso epe motxerako. Eta gustoko duzu egiten duzun lana? Bai. Beste errex egokitzen naizela uste dut, eta beste zerbait egitea tokatu balitzait ere, malgutasun horretan egokituko nintzen, ez? Baina egiten dudanarekin pozik nago. Eta adina aitzinera joan ahala, bizitzarekiko ikuspuntua ere aldatzen dela esan dezakegu? Bai. Aldatzen da nik uste normala den bezala. Saiatzen naiz, gaztetan nituen oinarri ideologikoak edo ez galtzen eta horiei eusten. Baina urteekin bihurtzen zara pixka bat eszeptiko goa bezala, ez? Guk uste genuen, gure generazioak uste zuen inplikatu egin behar zela borroka eta gauza guzietan eta inplikatu ginen. Gauzatxo batzuk aldatu genituen edo aldatzen lagundu genuen, baina beste asko ez dira bat ere aldatu. Orduan, horrek ekartzen dizu eszeptiko edo izate hori pixka, neurri batean. Ez da bidea hori, sentitu behar dugu, ezin diegu esan, urrengoei hori, lan egin ezkero, inplikatu ezkero, gauzak aldatu daitezke. Egia da ez dagoela erresa, mundua azkenean zatituta dago, jabe batzuk badaude eta jabe oso indartsuak, ez. Uste duzu momentu egokian, leku egokian egoteak, zortea ekarri dezakela etorkizunerako pertsona baten bizitzan? Bai, nik uste kasualidadeak eta zorteak uste duguna baino eragina handiagoa duela. Batzuek usteko dute, aurrera oso ongi atera direnak, nik ikaragarri balio dut eta baina neurri batean behar bada suerte kontua besterik ez da. Zure burua horrela ikusi zenuen? Nik suerte handia eduki dut bizitzan. Hortaz ziur nago, suerte handia eduki dut. Suerte txarra eduki nezakeen eta gauza gehienetan suerte handia eduki dut. Jende oso balio handikoa tokatu zait onduan beti. Nik esaten diet, oain semeak ez dira umeak, baina umeak zirenean esaten nien, ni naiz importantea, baina zuen aitak lagun importante asko dauka, ez? Eta nire unibertsitateko lagunak eta idazleak dira, eta zinegileak, eta gaina idazle onak, zinegile onak, eta kultura munduan gauza ikaragarriak egin dituztenak, eta hoiekin biltzeko eta ikasteko eta aukera izan dut, ez? Eta nik uste hori suerte handia dela. Atsedenik hartu gabe, lana eginaz goaz aurrera, kate horretan denok batera, gogor kiloturi gaude. Gizonak badu ingurulatz bat, menperatzeko premia, burruka hortan bizi da eta hori du bere egia. Ekin ta ekin bilatzen ditu
zaiatze hortan ezin gelditu. Jakintza eta Nola sortu zen zutan kazetaria izateko grina edo gogoa? Ez dakit, kasualidadez esan nezake, baina egia da oso gaztetandik lehitzeko gure aurrera kirol elkartean gauza asko antolatzen genituen, eta ez dakit, 15-16 urtez geroztik, tokatu izan zait jendaurrean hitz egitea mikrofonoa zela, edo dantza lehiaketak zirela, edo beste antzerkia, 1000 gauza, edo kantaldiak, eta orduan egiten ziren gauza haietan, askotan tokatu izan zitzaidan jendaurrean, eta ez dakit, banuen hortarako joera edo nolabait esateko. Gero egia da, unibertsitatetik ikasketak bukatu eta soldaduskatik etorri eta irakaskuntzan gehiago ikusten nuela nere burua. Beraz, kazetari lanetan, noiz hasi zinen eta ze lanetan? Enuen soldaduskara joateko asmorik eta nahirik ere ez, baina eraman egin ninduten. Eta Melillatik etorri nintzenean, lizentziatuta edo, berriz hasi nintzen, irakaskuntzan, euskerako eskolak ematen, eta, pixka bat nire bidea egin nahian, eta etorri zen kolaborazio txikiren bat egiteko aukera aurrena Herri Irratian, eta gero sortu zen Donostian orduko aurreneko Eusko Jaurlaritza izanen zen, gero telebista eta irratia izanen zen erakunde horretarako eskola bat antolatu nahi zuten. Iñaki Beobide izan zen aurreneko zuzendaria, eta ez dut uste gero beste zuzendarik izan zenik, eta Xabier Lete eta Xabier Elorriaga eta horiek izan ziren irakasleak eskola hartan, oso oroitzapen polita ditut, eta egin zuten azterketa moduko bat, jende asko aurkeztu ginen, Santo Tomas Lizeoan gogoan dut, eta hartu ninduten ikastaro hartarako, eta egin nuen urtebeteko ikastaro edo izan zen, eta gero beka moduko bat eman ziaten, Herri Irratian lan egiteko, eta hortxe hasi zen horabait nire bidea ez. Hori irratian diozu, eta telebista munduan ere, nola izan ziren zure hasierak? Telebistan, irratiaren bitartez. Nik irratia oso gustoko nuen, eta lan asko egiten genuen, baina ikaragarri ongi pasatzen nuen, ez edo zein gauzetan irratian. Eta Jose Mari Iriondo, irratian erekin lankide izan zena Herri Irratian, Euskal Telebistan zuzendari jarri zuten, eta bere bitartez edo oposizio batzuk bazirela, eta aurkezteko, eta aurkeztu nintzen, eta Euskal Telebistan hasi nintzen lanean. Gerora, anestedentzia bat, beste arrazoi batzuengatik eskatu nuen, eta berriz ere irratira bueltatu, urte batzuk irratian egin, Antena 3 irratian zuzendari izan nintzen, orduan martxan jarri zen Antena 3 irratia, gero berriz ere beste lan batzuetan aritu nintzen, beti irrati gintzan, Euskal Telebistarako eszentzia bukatuko zela eta bueltatzeko aukera izan nuen, baina informatiboetako lana eskaintzen ziaten, etzen niretzat orduan oso atsegina, eta etorri zen Asegartzeren eskaintza. Asegartzek orduan, etzen orduan oraindik bainet, pilota enpresa bat egin zuen, eta pilota retransmisioak egiteko norbait behar zuen. Beraz, euskaraz eta erderaz aritu zara ere, ezta? Bai. Zeinetan moldatzen zara hobekio? Euskaraz. Ez dut hortan zalantzarik. Erderaz, gure herrian bizi den jende gehiena bezalaxe, beste erremediorik ez genuen izan, ikasi besterik, ikastea beti ongi dago, niena izan mutzen euskaraz ongi moldatuagatik, ze ikasketak eta erderaz beste erremediorik ez zegoen gure garaian, dalaxe egin genituen, baina zure hizkuntza denak ematen dizu beste malgutasun bat, beste gozotasun bat ere bai, ez dakit, hortera xamar igual geratu daiteke, baina nik askoz erosoago sentitzen dut nire burua. Egia da, ez dutela deseroso sentitzen nire burua erdaraz, gazteleraz, Eta kirol kazetaria, gaur egun pilotan esataria, ezta? Nola sartu zinen kirol munduan? Beti izan du naiz oso kiroltzalea, gure herrian, gure kuadrilan, futbolean aritzen etzena, pilotan aritzen zen, eta ez dakit gure lagun artean jende oso trebea kirolan.
trebe samarrak izan gara, horrela tokatu zaigu gure inguruan, da beti jokatu izan dut pilotan, afizionatu mailan, baina Nafarroko Federazioan, eta horri bili gara, ez saltsan. Eta gainera izan dut, ez dakit, pilota diferentetan, desberdinetan aritzeko suertea edo, aritu naiz palaz, aritu naiz remontez pixka bat, eskuz, orduan beti hori hor gelditzen da. Baina nik enuen uste kirol kazetaritza izanen zenik Euskal Telebistara eta inguratu nintzenean ere egin beharra. Gehiago ikusten nuen ere burua, ez dakit, kultura, esan nahirik zabalenean hartuta kultura, eremu hortan edo barruti hortan, ez. Orduan, literatur talde batean mugitzen ginen, Euskadiko jendearekin, Koldo Izagirre, Saizar Vitoria, Ramon Etxezarreta, Josean Muñoz, takit kuadrillakoak ginen, Unibertsitateko lagunak, eta horri biltzen ginen da. Nik uste nuen hortik, baina pixka bat Euskal Telebistako garai hartako beharrek horrela eskatuta edo, kiroleta zuzendu ninduten, retransmisioak zirela, eta ongi moldatzen nitzelakoan, edo zuzeneko emanaldietan da. Eta hor txenabil. Eta zenbat urtez daramazu ja kasu honetan pilotako esatari bezala? Laizter izanen dira 40 urte pilota kontuetan hasi nitzela, eta erratian orduan Jose Mari Ondo, Karmelotaik egiten zituzten pilota emanaldiak, eta ni haiekin hasi nitzen, eta konturatu ziren berehala, mutik honek pilotan jokatu dik, eta zerbait bazegik, eta hortan hasi nitzen, eta oso nire etxekoetan ere gauza bezala sentitu izan dut pilota, eta pilotarien laguna izan naiz beti, eta ez dakit. Hori da nire hurrengo galdera. Hautik ere kendu deazu, frontoia zure etxea dela, esan dezakegu? Bai, pilotan oraindik saioren bat egiten dut, baina belaunek eta gelditzeko eskatu arren saiatzen naiz, ez? Baina jokatu izan dut beti. Eta oso gustukoa izan dut, asko disfrutatu dut jokatzen eta besteak jokatzen ikusten ere bai. Eta generazio oso desberdinak ezagutzeko aukera izan dut. Eta ikusi ditut pilotan Lajos eta Arretegi Zarra eta gerora etorri ziren Julian eta Bengoetxe Atarrak eta Salva Bergara eta horiek denak ikusi ditut eta horiekin aldageletan eta egoteko suertea izan dut eta privilegio handia izan da niretzat eta gerora etorri direnak, Aimar Olaizola eta Juanito Martínez de Irujo eta hauek danak eta oraingoak eta... Claro, garai arteko belaunaldia eta gaur egungo belaunaldia ere, aldaketa handia somatu izan da? Handia. Baina bizimoduak egin duen aldaketa bera da. Nik uste kirol guzietan, kirol ikuskizun diren, kirol guzietan azkartasuna dela gakoa gaur egun. Eta gaur egun pilotazaleak eluke garai hartako pilota partida bat erraz aguantatuko. Orain azkartasuna nahi du, pilotak horregatik dira azkarragoak. Oso desberdina, orain nik ez dut dudarik, orduko aipatu ditudan izen guzti horiek orduko onak, orain ere onak izanen zirela. Eta oraingo pilotarik onenak orduan ere punta-puntan muturrean ibiliko zirela ez dut zalantzarik. Beraz, belaunaldiak aldatu dira, baina federazioak, teknikariak eta agian zaharkitutak gelditu direla esan dezakegu? Ez dut uste. Gizarteak bezalaxe horiek eren ikuste egokitu direla edo egokitzen saiatzen ari direla. Egia da, garai batean, pilota guztia federazioaren mende zegoen. Oraindik grazia egiten dit, jendeak egiten dituenean palmaresak eta historialak bazten da. Aurreneko txapelduna, 1940an, eta nik esaten dien, 1940an ze pasatu zen. Gerra bukatu berria zen. Historia, gerra bukatuta hasten alda, aurretik ezaltzen pilotaririk bazen, baina federazio horiek, Frankoren federazio horiek dena agintzen zuten, dena ordenatzen zuten. Orain beste modu batea dago antolatuta, pilota profesionalak federazioekin ez du zer ikusirik, eta afizionatuetan eta federazioek badute beren lana, eta nik uste gainera oso ongi egiten dutela lana, Gipuzkoako federazioa, Nafarrokoa, mutil eta neskato pila bat mugitzen dituzte. Nesken emakumeen kontua iruditzen zait lehenago onartu beharreko zerbait zela, baina ari da
ari da bidea ematen menepein, emakumezkoei, kirol hori egin dezaten. Egin izan dute beti herrietan eta, neskak beti ezagutu ditugu, jokatzen mutikoekin batera nahastuta, eskolan ez dakizen, baina gero behin adin batera jatuta ez zuten modurik konpetitzeko eta orain gutxienez bide hori zabaldu zaien nolabait, ez? Eta gaur egun ere emakumea ikusle gisa ere gorakada handia izan du, ezta? Asko. Lehen pilotalekuetan asko zen emakume gutxiago ikusten zen, gazte gutxiago ikusten zen bezala. Egia da, pilota profesionala beti izan dela ikuskizun garesti xamarra. Sarrera ez da merkea, etzen merkea, eta orduan, lehen ere, gure garaian ere, profesionalak ikusten noiz hasten ginen, eta git, 25 urtetik aurrera, pixka soldata bat izaten zenuenean, bestela ez zegoen profesionalak ikusterik, ez? Jokatu pilotan da baina gero ikustera dirua behartzen. Hori ikuslei dagokionez, baina erretransmisioi dagokionez baita ere, zure kasuan, uste alduzu kirol esatarien edo kirol kazetarien irudia jendartean ez zaiola behar duen garrantzia eman? Ez dut uste oso garrantzitsuak garenik. Uste dut azkenean hemen zirkontan paiasoak direla garrantzia dutenak, ez pisua dutenak eta pilotariak dira azkenean artistak, ez? Guk egin dezakegun gauza bakarra da lagundu, asko ez dakienari gauza batzuk esplikatu, ulertzen saiatu, zailtasunaren berri eman, jendeak uste duena baina zailagoa da eskupilota, pixka bat zailtasun horien azpimarratzea egin, jende aspertu ez dadin telebistan, pixka bat ez dakit, lagungarri izan, baina azkenean retransmisio batean izugarrizko gorakada ematen duenean ez dakit, audientzia zea horrek, ez da nik edo beste dozeinek izugarrizko txistea kontatu gulako, baizik eta izugarrizko tantoak egin dituztelako pilotan ari diren horiek, ez? Baina pilotaren erretransmisioetan, Jose Txolizartza irudi bat, azkenean pilotarekiko irudi bat bihurtu zara jende askorentzako. Horrek zer sentiarazten dizu, zuri? Bueno, nik jende asko etortzen zait eta esker honekoa naiz normalean, eta jende eskerrak ematen dizkiot eta estimatzen dizut, eta zeinen gustora egoten garen, gure etxean zuen zuten, aita eta ama eta semeak, eta hilo barez zaletu da, eta jende horrela etortzen zait, eta nik eskertu besterik ez daukat, ez? Eta, sentitzen dut satisfazio hori, esan, gustoko zerbait egiten dut, eta itxuraz ez dut horren gaizki egin, jendeari ematen du, gustatzen zaiola. Baina beti aterako zaizkitzu aurkariak eta etxaiak. Ni saiatu naiz uste dudana esaten eta egiten, eta badakit beti norbaiti ez zaiola gustatuko. Erretransmisioaren batetan disgustoren bat izan alduzu? Bai, disgustoak eduki ditut batez ere gauzak ongi ateratzen ez direnean teknika aldetik eta izan ditugu, noizbait, hainbeste urtetan normala da, gelditu gara beltzera joan da, zerbaitengatik, argia joan zaigulako edo unitatean arazo teknikoren sortu delako. Hoiekin asko sufritu izan dut. Azken aldientan oso Bainetek oso ekipo profesionala dauka eta oso horrelako arazo gutxi sortzen dira, baina sortu izan direnean asko sufritu izan dut, eta egoten naiz 2 edo 3 egun burumakur eta lotsatuta etxetik ateratzeko ze jende atortzen zaitu, ez genuen ikusi halako tantoa edo azkeneko tantoa galdu genuen. Behin gogoan dut, etxean egonda, Nafar Telebista ipini, pilota ikusteko, bertan zinen, pilota retransmisio esatari bezala, eta ez zegoen partidurik, beraz, improvisatu behar izan zenuen, nola aurrera egiten diozu, ez, kasu honetan improvisazioari? Bueno, nik uste azkenean zure kasuan bezala, esperientziak ematen dizu. Aurreneko egunean, askatzen zaituztean, ni irratian hasi nintzenean, Pako Sagartzazua handiarekin programa bat egitea tokatu zitzaidan. Eta aktore eta esatari apartekoa izateaz gainera, broma zalea ere bazen Pako, eta broma hori egin zian, ez, zindut hitz egin, eta hitz egin zuk, eta nutzi ninduen.
alde intzut, beraz zeletan, eta bueno, atera nintzen hola edo ala, ez? Claro, aurreneko egun hortan, esaten duzu, bueno, hau da improvisazio, hau da nolabait atera beharra. Baina gero bigarrenean, hirugarrenean, ez duzu inungo arazorik, ez dakit, biziketan ibiltzea bezala, ikasten duzu, eta azkenean, esperientziak ematen dizun zerbait. Eta anekdotaren bat, frontoian zerbait berexia, nabarmenduko zenuke? Momentu bereziren bat? Ez, asko izan dira. Nik ia saio guzietan ateratzen ditut pilota partidurik behar bada mailarik txikienetako bat denean, hasi berriak, ez dakiz zer, beti ikusten dut zerbait polita, beti ateratzen da tantoren bat ona, beti ateratzen da mutil baten ez dakit, espero ez duzun partida. Asko ikusi ditut eta tokatu izan zait partia ikusgarriak Julian Retegirenak. Julian Retegi jaiakidekoa dut, ni baino urte bat zarragoa da, baina ni leitzarra, bea ehatxundarra. Eta gero ikusi dut nola bi horiek agur esan diguten, eta Julian Retegiren azkeneko omenaldi haiek edo partida haiek oso hunkigarriak izan ziren, eta gero bizitu izan dut Irujoren esplosioa, pilotari baten ez dakit gorakada karagarria izan baldin bada, Irujorena izan da, eta gero bere bukaera gaitzarengatik utzi beharra, eta oso ez dakit gauza emotiboak dira, eta hori bizitza ere tokatu zait, eta gogoan dut Miguel Saralegi Mugiroko ezkerra, nola hiltzen kantxan, 25 urte besterik ez zituen, 25, 26, eta tanto ikusgarri bat egin, eta ondo eza eman zion, da pum, da hantxe hiltzen, kantxan bertan, ez dakit, gauza horiek bizitzea tokatzen zaizu, eta gauza asko daude azkenean meritua, ez da, nire urteak betetzearen meritua besterik, ez da, orduan gauza asko tokatu zait ikustea, baina asko disfrutatzen dut pilotalekuan, eta beste urte batzutan disfrutatzea espero dut, ez. Eta urte guztian zehar, hainbat txapelketa jokatzen dira, nola antolatzen duzu zure lana? Erresa da, nik uste fabrika goizeko 6etan joatea baino asko zer erresago dela nire lana. Asteburuan konzentratzen da nolabait gure lana, ostirala larunbat eta igandeko lanaren ondoren, astelenean produzio etxean baineten bildu ikusi nola joan diren, eta asteartean normalean nire emanaldia berri ikusteko tartetxo bat hartzen dut, hizkera ere errepasatu behar izaten da, astean zehar, asteartean, asteazkenean, pixka bat esaerak eta horrelako gauzak eta lokuzioak eta pixkat errepasatu. Baina gehien bat asteburutan tokatzen zaizu baita lana? Bai, lana mugitzea tokatzen zaigu ostirala larunbata eta igandean batzutan emanaldia bertara joan gabe igandetan gelditzen naiz etxean telebistaz ikusi. Komeni da, bestek nola egiten duten eta ikustea eta aztertzea. Plan askori uko egin behar izan dituzu lanagatik, eta bide batez ere fruituak jaso dituzu? Bai, asteburuan lan egiteak oso onartuta daukatze horrela egin dut ia beti, baina gauza asko kendu dizkit. Semeekin eta semeek kirol garaian zebiltzenean, jokatu dute pilotan eta futbolean, partida askotara ezin joan. Hirugarrenak futbolean da desente jokatu zuen, eta ez dakitze kopatako finala realarekin jokatzen zuela juvenilekin, eta ezin ikustera joan. Gauza horiek galtzea tokatu zait, baina onartua daukat, ez ere egingo duzu. Eta zure bizitzan, zer suposatzen du pilota? Afizio handi bat, zaletasun ikaragarria umetatik, ez ni bakarra esan dizut gure kuadrilla osoa, guk 15-16 urterekin, herrian, egunkarietan begiratzen genituen emaitzak. Berze egin duen pilotari honek alako tokitan, eta egin nik edo zein hori esan eta ez du sinisten, baina horrela da, ez begiratzen genuen, zer egin duen hon, zer egin duen gero, oso hurbilekoak lagunak izan ditugu pilotari profesionalak, eta orduan haien martxa segitzen duzu, eta zaletasun ikaragarria, eta gero lanbide izatea tokatu izan zait.
Eta bai, orain zaila litzateke, nire lana pilotaren inguruko informazio gabe ulertzea zaila litzake. Egindako ibilbide guztiaren barruko balorazioa eskatuko dizut. Asebete sentitzen zara? Bai, baditut arantzatxo batzuk. Bat da, batzuetan pentsatzen dut ez zote nitzen gizarterako ez dakit eragilego izanen hasierako bideura jarraitu banu, irakaskuntzako bidea jarraitu izan. Bueno, ongi moldatuko nitzela, ikusten ditu nik seme bat bigarrena badut irakaslea, eta oso bere lanean buru belarri sartua ikusten dut, eta batzutan hori, enbidia hori ematen dit ez, hau ez ote zen hau nire bidea, ez irakaskuntzako. Eta zure ibilbidea errepikatu beharko bazenu, mantendu, edo zerbait aldatuko zenuke, Josetxo? Ez dakit, nik batzuetan pentsatu izan dut Euskadi Irratian oposizioetako lanpostua izan, eta handik alde egin nuen, Euskal Telebistan ere oposizioko lanpostua izan, handik alde egin nuen, alde egin behar nuelako, seguru aski, negoen konforme gauza nola egiten ziren eta ni banoa mendik. Baina, ez dakit, pazientzia gehiago izan banu, baina azkenean komunikabideetan bakizu zer gertatzen den, beti daude norbaiten eskuetan. Eta gaur egun ikuste hori nabarmenago dela gu hasi ginenean baino. Kazetariari uzten zaizkio oso zirrigitu txikiak. Ni herri irratian hasi ginenean badakit beste garai batzuk zirela eta beste ilusio edo bat zegoela dena aldatzeko, baina jesuitana zen herri irratia. Baina niri aritu nintzen urteetan eta desente izan ziren urtea, 2 etapata, baina urte desente egin nituen nik herri irratian. Sekulan inork esan zer esan behar nuen da zer enuen esan behar. Nik baineten suerte hori izan dut, azkenean, egia da, ez garela ari pilotaz ari gara, baina, inorrek ez dit esan, ez zaitez honekin sartu, ez zaitez askatasun osoa izan dut. Eta horregatik esaten dut, segitu izan banu, baina orduan ere dituko zitzen, edorrikoa norbait, ez, hau ezin duzu entrevistatu, beste hura entrevistatu gara. Eta gaur egun ze proiektotan zabiltza? Urtea betetzen ari naiz, eta oraintxe bertan oso etxeko gauzetan abil. Semeak, 3 lanean ari dira, bat oraindik etxean daukagu, 2 mutiko txiki baditu zarrenak, eta horiek dira, nire, ez dakit azkenean zure etapak bete egiten dira, eta 3-4 urte geldituko zaizkit jubilatzeko, eta osasuna baldin badaukagu, paseoan ikusten dut laizter nire burua eta pilotalekuan bisitaren bat edo beste egin, alba da, sartzen uzten badiute pilotalekuan. Esan nahi dizut, adina ere ez daukadaranik proiektu ikaragarriak egiteko, ez azkenean, gauza nola etortzen diren, eta osasunari eutsi alba da, eta etxekoak zaindu, eta pixka bat lagundu, esan dizut lehen, gazten bizimodua ez dago erresa. Gure generazioak esaten du dana daukate oraingo gazteek. Eta nik esaten diet, dana daukate zer da dena. Etxean kalefazioa, etxean telebista, etxean ordenadora hori alda dena. Iruditzen zait, gure garaian baino gutxiago daukatela gerorako proiektu erreztasun gutxiago. Orduan, 18 urtekin etxetik alde egiten zenuen, da bazenekien nunbait aurkituko zenuela zerbait, eta orain, takit, semei pixka lagundu alba da, eta pasean ibili horiekin.
Josetxo, gizartearekin konprometituak izan gara? Bai. Neurri batean nik uste gizarte hontako parte garela eta zerbait eskaini behar diogu. Ez daiteke bestek egin dutenarekin bizi, bakoitzak bere harri behar du. Batzuk inplikatuagoak izanen dira, gure generazioa behar bada inplikatu egia ere izan zen gauza askotan, baina nik uste aldatu nahi baldin badugu, oso konforme baldin bagaude gizarte honekin ez, bale, doala, baina ez dut uste jende asko konforme dagoenik, ez beraz. Natura zaintzen dugu? Ez aski, baina ari gara ikasten. Nik uste aurrera pauso handi xamarrak ari garela ematen, nik inguruan ikusten dut, lagunek eta gu geuk eta nola moldatzen garen, zer egiten dugun, poliki ari gara ikasten, baina asko daukagu ikasteko. Bidaiatzea gustuko duzu? Bai, asko asarretu ere egiten naute aireportuek. Baina ez abioiek, ez dut arazorik, egazkinez desente ibiltzea tokatu izan zait eta ez dut arazorik, baina aireportuetan dauden neurri horiek eta asarretu egiten naute. Hala beharko du seguru aski, baina asarretu egiten naiz aireportuetan. Ze herrialde ezagutu nahiko zenuke? Patagonia, Argentina eta Txileko hegoalde horiek eta ezagutu nahi nituzke, eta Ameriketan beste Amerikako goikaldea ere bai, hau da iparraldeko Kanadako eta parke natural horiek eta ez dakit noizbait osasunik eta demorarik eta dirurik baldin badut, ezagutu nahi nituzke bai. Eta egun bateko ateraldietan, zer nahiagozu? Hondartza ala mendia? Mendia, seguru aski. Mendia, bai. Hiria edo herria? Hirian bizi naiz, baino herritik zati handia du Donostiak, ez du biztanle gehiegi, baina azken aldian aspertu egiten hau Donostian den turismo ez dakit, gehiegizkoa iruditzen zait, eta beraz herria esango dizut, herri txikia. Mitozalea zara? Ez naiz oso mitomanoa, ez naiz oso mitomanoa. Jendeak mitotzat daukan jende asko hurbiletik ezagutzea tokatu izan zait, eta ez naiz mitomanoa bat ere ez. Eta sukaldean, sukaldari trebea? Moldatzen naiz, ez naiz ez dakit afizio ikaragarria duen horietakoa, baina etxean eta egitea eta tokatu izan zait, eta moldatzen naiz. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Lagun dezake, baina jende asko itsutu izan da edo izan gara non bizi, nolako etxea, eta azkenean etxe barruan den personak emanen dizu bizipoza. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat? Donostian Ulia mendia asko gustatzen zait, baina horra ere jende gehiegi hasi da inguratzen, ni txakurrarekin joaten naiz Goitxamar, eta tarte zoragarria pasatzen ditut, eta leitzen edozein toki, erasote batez ere, erasoteko erreka eta auzoa eta ikusgarriak dira, eta nik uste munduan ez dela erasote bezalako errekarik. Lasai eta ongi egoteko egoera? Arazo handiegirik gabe, osasuna nik uste nahita nahiezko dela, eta ingurukoekin asarrez egotea. Irakurtzeko liburu bat? Edozein orain berriz ari naiz Martutenerekin, Ramon Saizar Vitoriaren Martutenerekin, desentetan hartu dut, asko aurreratzen dut, gero berriz uzten dut, gero berriz atzerasiagotik hasi behar izaten dut, ez da liburu erresa. Filme bat? Ez dakit, ez naiz oso zinezalea gustatzen zait, zinea, baina ez dakit zine Europar horren miresmena izan du gure generazioak, baina zine Amerikarra ere gustatzen zait. Gustatzen zait zine, ez dakit, akzioko zine, guko osteko mendebaleko pelikulak ikusi izan ditugu. Neri oraindik zarrak asko gustatzen zaizkit natura paisaia ikusgarriak agertzen direlako oesteko filme zaharroietan. Abesti bat? Oso Bob Dylanianoa izan naiz beti, eta hemen gure abeslariak esateagatik
Izarren hautsa, leteren hitzak eta laboa kantatua. Kirol bat? Pilota, esan beharko dut, ez? Baina futbola asko gustatzen zait. Baina pilota gehiago behar bada. Kirolari bat? Kirolari asko daude, miresmen handia orain ari direnei bati baino gehiago diot, baina Aimarrek harritu egiten hau bere profesionaltasunarekin eta ilusioarekin ia egunero eta orain ere bai, eta zarretatik, ze esango dizut, Retegi eta jende asko. Ze papera du euskerak zure egunerokotasunean? Erabatekoa. Euskeraz hasten naiz gozaltzen, seme eta emaztearekin eta afaldu ere bai haiekin. Nik erderaz lan egin dudanean ere euskeraz bizi izan naiz, ia beti ezin da, ze gure ingurua erdaldundua dago, eta eremu askotan euskera hutsez ezin zara moldatu, baina nire bizimodua euskerazkoagoa da, beste hizkuntzatan baino. Harremanak lantzeko modua, hirietan, herrietan ere, pertsonen artean, gazteen artean, egokiak direla uste alduzu? Bai, ez dira izan, baina nik uste barrera asko ari garela hausten. Hortan bai uste dut gizarteak aurrera pausoak eman dituela, ari gara jendearekin hobeki moldatzen, lehen jendea erraz baztertzen zen, eta ari gara ikasten. Behar bada baztertu sentitu ezkarenok, ez du gehiegi sufritu hori edo ezkarago hartu, baina nik uste aurrera pausoak ari garela ematen, baina ez dira oraindik ez dira egokiak, ez moduak. Zoriontsu izateko errezeta bat? Nik uste erabat zoriontsu ez daitekela izan. Zerbait beti bada, arantzaren bat, beti bada zerbait, baina horren bila joan behar dugu, zoriontsu izatera hori behar dugu helburu, baina osasunak lagundu behar du, eta inguruak lagundu behar dizu, suertea izan behar duzu, zurekin bizi denarekin, eta azkenean oso hurbileko inguruak emanen dizu zoriona. Josetxo Lizartza, 3 hitzetan. Suerte handiko leitzar bat, Donostian gustora bizi dena. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.